Bueno, hemen daukagu Amaia, hitz egiteko Pirinioan gertatzen den gauza batez, nahi duzu zure burua aurkeztu? Bueno, ni Amaia naiz, Otsagabiakoa eta, bueno, Pirineotako ba, biztanlea eta emakumea. Eta ba, momentu honetan, ba, bi seme alaben ama. Nafar Pirinioan zein da euskara ikasi nahi dutenen egoera? Ba, esan dezakegu momentu honetan bertan euskaraz ikasi nahi duen edo zeinek, ba, 0 urtetatik, ba, lehenengo ziklotik 16 urte bitartean euskaraz egiten alduela, ba, bertako eskola guztietan. 16 urteak arte, ba, DBH laugarren maila arte. Eta beraz, gero ikasketak jarraitu alizateko Iruñara joan beharra daukate. Hori da. Euskaraz jarraitu nahi izan ez gero. Bai, bueno, hori da gertatzen dena, ez? Baiara hauetan, 16 urte betetzen dituztenean, DBH laugarren maila bukatuta, ba, ikasketa jarraitzeko, bai batxilergoa dela edo ziklo bat egin nahi badute, ba, Iruñera edo beste toki batetara joan behar izatea. Bai, badakigu hori, Sangotza Madela Instituto bat erdarakoa, baina bueno, hemengo ikasleri guztia gehiengoa Iruñera doa, beste batzuk agian hori beste ziklo edo batzuk egitera, ba beste ba Irun berrira adibidez edo urrunago. Noiztik ematen da egoera hau Iruñera joan behar izatearena eta guzti hori? Ba, nik esango nuke betitik, ez, eman dela. 80. hamarkadaren bukaeran hor lege hezkuntza lege aldaketarekin DBH sartu zen. Orduan DBH laugarren maila arte 16 urteak arte luzatu zen eskola hauetan ikasteko aukera. Ez, lehenago bueno, 14 urtekin joaten ziren ba gazteak Iruñara, Irun berrira esan bezala edo ba askotan ba internatuak edo bueno, pues holako toki edo bueno, edo pisuetara, baino 14 urtetan joat behar ziren. Orduan esan dezakegu ba betitik eman den arazo bat dela edo, baina bueno, pues gaur egun berriro bat bueno, jarri da mai gainean, ez? Ba 16 urteetan ere hala ere ba goiz iruditzen zaigolako etxetik ateratzeko ba adina edo. Zer suposatzen die egoera honek ikaslei eta familiei, izan pertsonalki, ekonomikoki, ikasketa aldetik? Bai, bueno, ba, esaten duzun bezala, eragina arlo askotan ematen da, ez? Alde batetik, ba, bueno, ba, gazte hauek, 16 urtetan, ba, behartzen ditugu edo, ba, bueno, igual, beraiei adin horretan dagokien ba, ardura batzuk, edo ez dagozkien ardura batzuk hartzera, ez? 16 urtetan zuke aurretik duzuna da ikasketak, ba, berdin zait batxilergoa, beste ziklo mota bat. Eta, bueno, pues, nahiko lan da horren ardura eta ikasketen ardura ongi jarraitzea, eta pues, horri gehitzen zaio etxetik atera behar izatea, eta horrek dakartzen, pues, bueno, pues, zerrenda guztiarekin, ez? Ba, zure denboraren antolamendua, etxe bat edo bueno, ba, erosketak, elikadura, diruaren kontrola, garraioa, ez, mugitu beharra, eta, bueno, pues, alde hortatik, ba, gazte hauei gehitzen zaie, ba, beste gazte batzuei gehitzen zaien zama hori edo. Bestetik, ba, familiari, ba, erabat eragiten die. Alde batetik, pues, emozionalki, ez, ba, zer suposatzen duen seme edo alaba bat, 16 urtetan, ba, Iruñara joan behar izatea, pisu batetara, residentzia batetara edo ba beste edo familiko beste norbaiten etxera, ez? Eta ba zer esanik ez, ba ekonomikoki, ez? Ba pentsa alokairuak nola dauden gaur egun, ze garesti nola garestitu den bizitza eta ba pentsa familitako batzuk ba ez seme alaba bat, baizik eta bi edo hiru izaten aldituztela. Orduan ba bueno, ba hor gehitzen da ba, bai alokairua esaten duen bezala, ba, elikadura, garraioak, ez? Orduan, pues, bueno, da beste Iruñako beste familia batekin alderatuta, ba, ba, hori, esfortzu ekonomiko handia. Zuri konkretuki tokatu zitzaizun egoera hau. Zure bizipenean, nola bizi izan zenun, ze zailtasun sentitu zenitun? Bai. Nola ikusi zenun zure bizitza kondizionatua?
Bai, nik 16 urtekin atera nintzen, aurretik nire aizpa ja, 3 urte lehenago joan zen. Eta esan dezak edo, igual hori bidea pixka bat erraztu zidala, ez? Ez zen nire txatain arrotza, beraren txat esango nuke gogorragoa izan zela. Lehenangoak ziren, batxilergoa egitera joaten zirenak Iruñara, eta beraren txat, pues, nahiko aldaketa bortitza izan zen. Nire txat agian hori pixka bat errazago, igual, nekielako, beraren zegoelako ere, baino ba batean da hori, etxetik atera beharra eta ba zure denbora ongi antolatu, etxeko lanak ongi egin, asteko torduetaz arduratu eta erosketa guztiek ez arduratu. Nire kasuan pisu batetan 5 lagun ginen, orduan pues horrek sortzen dizun ba, bueno, pues ardura eta heldutasun maila eskatzen du, ez? Orduan ba bueno, pues alde batetik hori eta bestetik ba betiko lagunetatik ere pixkat urruntzea, ez? Hemen Otsagabian 5 lagun ginen gelan, eta batean pasatzen zara, ba, instituto batetara, bueno, pues, jende desente gehiago elkartzen den gela batetan, eta ba, hemengo gertutasuna eta pertsonaltasun hori ba, bihurtzen da pixka bat, ez? Ba, gela handi batetan ba, hori galtzen da. Orduan, ba, bueno, ba, aparte familiatik banatzen zarela eta ba, gero hor emozionalki eta pues bada aldaketa handia. Mugitu beharrak gainea, osea kontutan hartuta agian ikusten dutenek ez dakitelako despopulazio egoera bat ematen ari dela Pirinioan, mugitu beharrak Pirinioan lan eta bizitzea dela denbora desente araman reivindikazio bat, nola zaildu, osea, nola eragiten dio horri? Alegia. Bai, ba, esaten nuena, ez? 16 urtetan aterra behar izate hori, ba, batean da, ba, zure herri txiki horretatik, kasu batzuetan, agian herri txiki hauetan, ba, gazte bat, bi gazte daude, ez? Eta horiek joan behar izatea, ba, jo, batean sortzen du, ba, herrian utxune handia. Ez, azkenean da denok hemen ezaguna gara, hori, kaleetan aurra gazteak ikustea, kriston bizitasuna ematen die Pirinetako herriei, eta, ba, bueno, pues, ba, batean iristen da momentu, atera behar duzuna, eta, ba, bueno, ba, badira bi urte, ba, batxilergoa ikasten baduzu, adibidez bi urte, gero etortzen da unibertsitatea, edo goi mailako beste ziklo bat, eta urte horiek luzatu egiten dira. Orduan, bada eten handi bat, urte askotako etena, non, ba, gazte hauek desagertzen diren herritik, ez, aste burutan, bai, bueltatzen dire, baino, ba, nire ustez, pues, bueno, sortzen du, ez, pixka bat, lotura hori etetea. Herriari edo dituzun lotura hori, ba, etetea, batzutan gerta daiteke, ba, bueno, pues urte batzu pasa eta bueltatzea, baino ba, honek erresten du ere, ba, bueno, ba, bizi modua laguntasunak eraikitzea beste toki batean, ez? Gaztetasunaren urte horiek dira, garrantzitsuak dira, ba, norberaren nortasunean, batez ere sozialki, ez? Laguntasun guztiak zein darra duten adin horretan, orduan non egiten dituzun laguntasun horiek ere, ba, gero zure aisia eta ba, etorkizuneko planak antolatzerakoan garrantzia dauka. Ez orduan, ba, modu batez ere, ba, herri hauetatik lotura austea ba, suposatzen du ere. Claro, eta lehen esaten zenun gainera, movida honekin, Iruñera joan beharrarekin, familia batzun autua dela bertan etxea hartzea, orduan horrelako gauzek oraindikan eta gehiago. Ez? Bai. Zatitzen dute edo, bueno. Bai, esaten nuena, ez? Ekonomikoki kriston esfortzua da eta familia batzuk ikusten duten irteera edo, bueno, bada bertan pisu bat erostea, ze alokairuak badakigu nola dauden, residentziak ere oso garestiak dira eta batzutan, bosun, aukera dutenek etxea erosten dute lehenagoan eta ja bertan, ba, gazteak ara joaten dira. Etxea baduzu, ikasketak ama dituzu, ba, batzutan etorkizuna ere bertan errotzen duzu, ez? Eta, pues, kasu batzutan ez da gertatuko, baino askotan bai gertatuko dela, ba, zure bizitza eta zure lanpostua edo, pues, bueno, pues, hartara lotuta bideratzea. Eta, orain arteari ginen gehien bat, Iruñara juteak dakartzan ondorioekin,
baina dago bueno, eskaera bat, ez? Irunberrin institutua egitekoa. Ze onura ekarriko lizkioke honek Pirinioari? Osea, ze onura ekarriko lizkioke Pirinioari institutua edukitzea Irunberrin? Bai, ba, bueno, holako eskara nik uste hori, aspalditik egonda, buelta asko eman zaizkio, eta, bueno, ba, igual kokapenari ere buelta asko eman zaizkio, ez, non egon beharko luke, holako instituto bat, horre familia batzuen txatadiez hori, ez, urruntasunaren gaia ba, garrantzitsua da. Adibidez, ba, Zaraitzu batetik edo Garralda aizko batetik, Zangotzara joateak ez du, igual, zentzu askorik, ba, ia Iruñera joatea bezain luzea delako bide hori, ez? Eta egunero jartzea gure gazteak ere joan da etorri batean, olako, bueno, pues, bidaia eginaraztea, ba, ere igual ez da egokiena. Orduan, ba, bueno, azken bi urte hauetan ikusteia Irunberriko institutoak hartu duela indarra handiena, eta ba, bertan egitea institutoa izango zen, ba, Pirineoetako gazteri guztia, ba, izango tza Irunberriagoitz, eta ba, erronkari Zaraitzuta eskoa baiarako gazte guztiak bertan elkartzea, ez? Eta behintzat, aukera ematea, ba, herri hauetan bizi zen jarraitu nahi duten hoiei, ba, etxean geratu alizatea beste bi urte gehiagoz. Eta honek lagunduko luke baita ere, Pirinioko herri edo eskualde ezberdinen arteko harremana sendotzen, ez da? Bai, hori da, nik adibidez, ba, hemen di joan ginenean, unate egokitzen zitzaigun, esko, ba, instituto bezala, eta bertara, ba, bai, agoitzekoak etortzen ziren, ez, eta beraiekin, ba, harremana izan genuen. Baino aldiz, ba, erronkariko edo eskoako ikasleaekin ez dugu inolako, ez genuen inolako harremanik izan. Honek zer suposatuko luke, ba, nahiz eta gutxi izan, ba, baiaretatik joaten diren gazte horiek denak elkartzea ba, Irunberrin, ba, bai Zangotza, bai Agoitz, bai Irunberri bertako ikasleekin, eta Pirineo guztiko ikasle hauekin, orduan, jo, pues horrek Pirineo mailan ere indarra handi izan dezake, ba, jo, gazteriak elkarre ezagutzeko, bertan ba, sarea osatzeko, berdin zait ba, gazteen arteko mugimenduak, musika talde bat, edo ez, behintzat, gaur egun ikusten dugu hain beharrezkoa Pirineoa bizitzeko ba, mugimendu hori behar duela, eta honek ere sor dezake, ez, ba, aurrera begira, ba, bueno, ba, elkarren arteko harreman horiek erreztu dezakete hemen geratzea, aisia hemen antolatzea, eta joan beharrizatea, ez, ba, hiriburura edo horren bila. Zein da, eskaera honen, osea, eskaera honen momentu honetako egoera zein da? Bai, ba, nik dakitala orain, bueno, Pirinoetako mailan komisio ezberdinak daude, eskuntza komisiotik baloratu da, ba, bueno, eskuntza departamentuak eskatzen zuen, hau aurrera egin alizateko, ba, bintzat, herria handi hauen, ba, bai Agoitz, bai Zangotza eta bai Irunberriko familien gehiengo bat, ez, be, edo portzentai altu bat ados egotea. Eta galdegitegi horiek pasa dira eta emaitzak oso onak izan omen dira. Orduan, ba, pixka bat hori, ez, ba, lehenengo abia puntu hori gaindituta, ba, ea orain, ba, hori, lortzen den, pixkanaka, ba, hori, martxan jartzea, ez, ez da erreza eta ere, ba, ziurtatu bartzen, ba, gure gazteik nahi duten ikasketa hori burutu alizatea, ez, aukera guztiak izatea. Berdin du ze espezialitate edo ze batxilergo egin nahi duzun, ba, bermatzea ez, ba, eskubide berdinak direla. Kau, gainera, egiten bada ondo egina dago, baina atzeratzen den urte bakoitza da aukera galdu bat, ez da generazio bat jun behar duna, mugitu behar dana Iruñera eta pues, deserrotu daitekena, ez? Nola itzateko. Bai, bai. Baina behin haue aurrera ateratzen dela ikustean edo ba, pentsatzen dut ba, familia horiek ez ba, gertu dutenak egoera hau ba, jo, ba, nahiko dutela aliketa azkarren jartzea ze hori da. Azkenean ikuste duzunean zure semea dela ba, ba, aurrengo urtean edo hemendik bi urtetara joan berri dela ba, bueno, ba, erlojo atzera doa ez eta polita izango litzateke ba, gazte hauek aukera izatea ja ba, aliketa azkarren ba, bere ikasketak bertan egiteko. Ba,
pixka bat argi gelditu da erantzuna, baina eskaera hau minoritarioa da edo eskualdeko jende talde zabal batek bultzatzen du, nola? Bai, nik uste gaur egun ez dakizkit datu hola zehatzak, baina bai, nik uste azkeneko urtetan Pirineoarekin lanketa polita egin dela eta ikusten ari dela, ba, bertan gertatzen ari dela, despopulazioaren egoera ba, nahiko larria dela, eta baita ere egonda mugimenduan nik uste, ba, ez dakit, jendea berriro ikusi du, ba, posible dela, ez? Ba, posible dela Pirineoan bizitzea, posible dela bertan lan egitea, eta ba, duintasunez edo eta rotasunez, ez hori bizi da momentu honetan bai arauetan. Orduan nik uste ba, familiek ere alde horretatik ba, aldaketa bat egon da, edo esango nuke ba, gehiengoak behintzat aukeraren alde, ez, badagola. Osa, beti egongo da baten bat nahiago duela, eta nik uste dut ere horri beti egon behar dela, ez, aukera nahi duzula familia batek nahi badu, eta ikasle batek nahi badu Iruñara joan, edo nahi duen tokira joan, ba, noski, aukera irekia egon behar du. Baina, esango nuke baietz, ba, ja inguru hauetan gehiengo batek nahi duela, ba, hori, aukera hori behintza zabaltzea. Claro, izan ere arazo ez da, norbaitek Iruñera joan nahi izatea, baizik eta Iruñera joan behar izatea, ez da? Hori da, hori da. Bai, orain momentu untaraino ba, behartuta egon gara, ez? Eta, bueno, pues horrek suposatzen duen ba, pisu, zama, guztiarekin, ez? Bueno, pertsonak guztiak ez dira berdinak, gazte guztiak ez dute berdin bizi, ez? Eta, bueno, pues azkenean behartuta zaude olako egoera bat, Iruñako batek adibidez, bizitzen ez duen egoera bat jasatera ba, behartua, ez? Orduan, ba, bueno, ba, hori berdintasun hori eskatzen dugu ere, Pirineoko biztanleek. Galderak bukatu zaizkit, zerbait gehiago daukazu gehitzeko? Bueno, ba, agian emakumea eta ama naizen aldetik, ba, bai aipatuko nuke, ba, nola ja nahiko gogorra, ez? Izaten da herri hauetan lana aurkitzea, lana bizitzea eta ba egoera honekin ere ba gertatzen den beste fenomeno bat edo da amak izaten direla ba bere seme-alabekin batzutan joan behar izaten direnak ba Iruñara, ez? Kasu honetan ba laguntzera bai edozein edo pues heldutasun maila nahikoa ez dela ikusten delako edo aipatzen nuenagatik, ez? Azkenean ikasle hauek ikastera doaz eta ikasketez gain ba askotan beste lan asko egin behar dituzte. Orduan batzutan amak beraiekin joan behar izan dira, ba beren bizitza edo beraien bizi familia, bizi proiektua ba pixkat utziz, ez? Eta bueno, ba Pirineoko emakumeen alde edo pues hori ere aipatuko nuke. Ez beti hor daude amak eta pues, gure garaian ere pues, hor ibiltzen ziren, ez, balaguntzen erabaki batzuk hartu behar direnean edo janariko kontu, ba, bueno, pues, egunerokotasuneko gauza asko egin behar dira, orduan, bueno, pues, hor amek dute paper oso garrantzitsua berriro ere. Gaur, onintzen irakurtzen, ez, onintzen ikusten gauza bat, eta esaten zuten hori familia asko zatitzen ziala, ez, eta bat juten zala, emakumea gehienetan eta bat gelitzen zala eskualdean, ez? Eta nola horrek zekartzan arazo guztiak, ez? Ekin daitezkenak oso modu... Bai, bai, bai. Hori da, pertsona guztiak ez gara berdinak, aur guzti, nerabe guztiak ez dira berdinak, eta, bueno, bakoitza baloratzen du, ez? Eta, bueno, modu honetan, ba, saihestuko genuke hori da. Osea, 16 urtetan ikusten bada heldutasun hori edo oraindik ba, familiaren beharra dagola eta babes hori hor dagola, ba, behintzat bi urte gehiago izateak asko lagunduko luke, nire ustez, ez? Ez da berdina 16 urtetan hartzea erabaki batzuk, edo 18 urtetan dago daukagun heldutasuna, ja. Bale, ba, eskerrik asko ba hori, Irunberriko Institutuaren edo Irunberriko Institutua izango denaren inguruan hitz egitera etortzagatik, Amaia. Ba, eskerrik asko zuri. Eta hori, zorte hon, datorkizuenean. Kusiko dugu, a ber, nola doa zen, gauzak. Ale, bi eskereneko.
zuei.